Oian Abartra bilbotar bertsolaria eta Agari Otamendi Añorgar dantzaria eta musikaria eseri dira parez pare. Ez da kasualitatea deituriko bertso saio musikatuen bidez ezagutu zuten elkar. Eta Ari Orritiraka hitz egin duten musikaz, bertsoaz, gorputzez, txapelketez, diruaz, ondo ezagutzen duten ofizioaz azken finean. Gari, orain dela gutxi onginen hemen elkarrekin, ez da? Bai, orain dela 5 urteko saio horren arira etorri ginen eta pentsa, 5 urteko buelta inda gero etxean bezala, berriz ere. Bai, bueno, baina elkar ezagutu noiztik? Jode. Dinot, ez da kasualitatean ezagutu den elkar. Ba, izango dira 6-7 urte. Eta zuretzako zer izan da, hau? Ez da kasualitate zara honetan sartzea? Gauza asko, ez da kasualitatea. Hotelistan iragarki bat esaten duna ez, ni prezioagatik etorri nintzen honegatik eta gero gelditu nintzen ematen duten zerbitzuagatik, ez da. Pixkate hori izan da, erdi rebotez hasi nintzen saio hauetan biolina jotzen. Niretzat ez da kasualitateak beste gauza askon artean daukaten irudipen bat berretsi dut, da harremanak eta kalitate humanoa batzen dianean emaitza artistikoa beti hobetzen dela. Bai, niretzako hori sortzen den giroa eta gero guretzako izan da espazio bat, orain igual pixkat ohikoagoa dena elkarrekin kantatzea nesken artean eta baina batez ere babaitu, orain dela 6-7 urte hasi baginen, guretzako oso arraroa zen gure artean kantatzea. Orduan, niretzako izan da lehenengo plaza bat gure artean kantatzeko, gai jartzaileak ere feministak izan dira eta horrek ere eman digu beste leku bat, kantatzeko, beste gai batzuk, beste ikuspuntu bat. Eta gero publikoa ere, nik uste du jende bat heldu dela bertsora ez da kasualitateari esker, hain bertsozalea ez zen jende bat, gero publiko feminista bat ere. Gero nik uste saio hauetan berezia eta polita izaten dela, nik behintzat jasotzen dugunean saioaren abisua e-mail bitartez, irakurtzen dut zeintzuk izango gehan, eta momentu hortan pentsatzen dut hori ezin dela hobetu, hori dela el dream team, eta gero iristen da igual beste bat, dena diferenteak dira, eta gauza behar pentsatzen dut, eta sentimen hori nik uste datorrela ez da kasualitatea dalako espazio bat irekitasun handia ematen diona bakoitzari bere nortasuna erakusteko eta garatzeko. Egia da, ez da kasualitatea dela niretzako nien izan naitekeen saio formatoa. Saio normala daukanean gorputzaldi batekin noa eta ez da kasualitatea daukanean beti noa jakinda egun horretan disfrutatuko dela, beste saio batzutan ere igual disfrutatuko dut, baina hemen badakit disfrutatuko dela beste modu baten, gero super zaindua sentituko naizela, naizela epaitua izango, ez dakit. Oso lasai etortzen nahi saio hauetara, badakilako etxean bezala nagoela eta izan naitekela super ni. Bertsoak akapela kantatzetik musikariekin kantatzera pasazinean, nola izan zen aldaketa hori, nola bizi izan zenuen? Hasieran desastre bat izan zen, ez naiz bereziki ritmikoa, ez naiz bereziki belarri honekoa, eta hasieran bai tonoak, bai ritmoak eta hartzea pia kostatu zitzaidan, eta nik uste dut, hor zuek daukazue meritu ikaragarri bat dena gure akats guztiak konpontzea eta guri jarraitzea, eta guri ere ematen diguzue lasaitasun bat eta segurtasun bat, bakigula trabatzen bagara ere, berandu sartzen bagara ere, desafinatzen ari bagara ere, zerbait egingo duzuela. Uste dut, asko janzten duela, musikak ematen diola beste giro bat, beste zera bat, baina bai, uste dut ere, batzutan, publikoari entzun izan dira, ze ondo eta ze ondo sartzen den musikarekin, eta ez da izan, bai aldarrikatu nahi du bezala, bertsoa bakarrik ere badela, orain ematen duela, bertsoa beti egon behar dela inguratuta, olako parafernaliaren batekin, izan musika edo izan, orain izan behar da bertsoa eta ez dakiz zer bertsoa eta antzerkia bertsoa eta beti edo bertsoa eta jolasa edo bertsoa eta jendeak ere eskatu bezala egiten duela hori, eta hori guztia niretzako aberasgarria da eta polita da eta gehitzen du, baina bertsoa bera bakarrik edo badela edo. Musikaren kontu ontara iristen ginean, niri beti gustatzen zaite gogora ekartzea edo azpimarratzea
Ni izatez dantzaria naizela edo dantzari izatetik natorrela, hortik aurrerako nire formazio musikala erabat lotuta junda dantzara lotuta. Orduan, zuk aipatzen duzun jarraitze kontu hori, ritmoak, tempuak, nota bat luzatzea edo moztea edo trabatzea, usteet dantzatik etortzeak ekarri ditela eta ez gaudain begira nota bere tokian egotea, ez gara hain musikariak, baizik eta ni konkretuki herri musikaria edo herri kulturatik datorren personatik iruditzen zait. Orduan, bai zukitzez eta zuekin ari naizenean biolinakin, baina dantzan ari naizenean dantzariekin eta musikariekin, badaukagula lenguaia komun bat eta hor ezkontzen dela dena errexeago. Bueno, gertatu izan zaigu Bilbon eta goratzen zu, behin senyora bat etorri zitzaigula, bera etorri zela musika entzutera. Bertsoak eta hori, ez zuela zer ulertu behar musika entzutera. Dantzan aritzen naizenean, esan dezagun gorputzetik aritzen naiz, baina holtza batean dagoen edozein aritzen da gorputzarekin komunikatzen. Nola bizitzen duzu hori? Bertsotan ematen du ez, igual ahotsa edo hitza dela zentrala, baina jenteak ikusten duen lehenengoa zu zara, zure gorputza da. Eta, bueno, egunero ez daukazu zure gorputza jende aurrean ipintzeko gorputzaldi bera, ez? Egun batzutan igual seguru irten azera jende aurre badera edo ez dakit, horren dela gutxi saio batera joan nintzen, justo 10 egun konfinatuta egon eta jarraian, ez, 300 pertsonaren aurrean ipintzera. Baina egia da, adibidez, ez da kasualitateak, gure gorputzare pizkat, bai gorputza eta bai gorputzaldia aldatu egiten duela. Ni asko gustatzen zaite soinu probak egin, tontoarena egin, dantzatu, ez dakiz zer, eta gero igual, ja bertzetan ari zarenean ez zara holan dantzatzen ari, baina batzutan, pizka joaten zaigu, ez, gorputza, zureak dantzaren kasuan bada oso zentrala, ez da, gorputza. Bai, ezin bestian, ni umean nintzanetik nahiko ez ohituta ondo naiz nire gorputzarekin hitz egitera eszenatokian, eta ja izango dira 10 bat urte biolinarekin hasi nintzala, bai erromeriak egiten eta bai bertso saio musikatuak, eta hor nire lehendabiziko lanketa edo reedukazioa lenguajearena izan zen, ez, lenguaiarena. Musikaren laguntza pasadala nolabaiteko babesa edo kortina izatetik katapulta edo laguntzaile bat izatera. Adibide paradigmatikoena ez da kasualitatean onintza izaten da, ez? Musikarekin askotan bera jartzen da mugimenduan, baina guk sortea daukagu pixkatea atzegotikan gauza asko ikustekoa, badala lenguaje horretan osagarri bat potentziatzen duena presentzia hori, ezta? Kultur jardueretan gabiltzanok ja ikusita daukat guztiok antzeko eztabaidak izaten ditugula eta horietako bat nahiko zentrala lehiarena, txapelketarena. Dantzaren kasuan urte asko dira horren inguruan hausnartu degula, eta niri bentsate pertsonalki inoiz ez zait iruditu besterik ez bada lehentasuna, lehia. Txapelketek azken batean ereduak markatzen dituzte, gremio batek edo jardun batekoek modu batean gizarteari esaten diote hau da guk egiten duguna. Ertz asko dauzka eta bai artean eta bai herri kulturan ertzoiek asko dira eta txapelketa baten bitartez hori dena eraikitzeko asko kamustu behar da. Iruditzen zait, dantza ereduak emateko eta oro har eredu kulturalak sozializatzeko bide interesgarriagoa daudela. Empatiatik sufritzen dut, bertsolariak ikusten ze eskaera tekniko maila dagoen, ze presio sozial, eta azkenean hori dena irudikatzen dut bolsako akzioak bezala, ezta. Iristen da kanporaketa bat, irikitzen da Wall Streeteko zera, kanpaia,
eta zuk balio duzu momentu hortan kantatu duzuna, ez? Eta izten danean 3 ordu beranduago gelditu zen akzio horiek irango izkizute 2 urte, edo 3. Nik lan bidea daukate bertzotan ibiltzez aparte, eta alde batetik nik uste askatasun puntu bat ematen didala bai nahi duana egiteko, nahi duan saioak hartzeko edo esartzeko, eta gero esaten da ez askotan, eske sortzailearen bizitza, ze askea, ze erreza, ze onna, eta uste dut guztiz kontrakoa dela, gaur egun gainera saltzen diguten bizi ereduarekin, zu izan funtzionario eta euki soldata finko bat, eta ez dakiz zer, sortzailea izatea dela justo beste punta, eta gainera bide batez apustu hori egiten duzunean normalean da modu prekario batean bizitzeko, segurtasun falta ikaragarriarekin, orain pandemia garaian adiez, egon gara denpora asko saio gutxiagorekin eta nik esaten nuen, nik nire lanpostu daukat, baina nire lagunak honetaz bizi direnak, zer, ez? Neurri hortan nik lana bai egiten dut dantzaren munduan, baina hori kultur kudeatzaile moduan, eta gero beste asko bezala, beste partetxo bat bai musika eta dantzako hainbat proiektutan, gu biok bezala osatzen dut. Zeintzu dira bertsolari baten baldintzak, ez? Edo dira, baldintza duinak dira, zure etxetik ez dakit sorutan irten, ez dakit sorutan bueltatu, ez dakit zenbat ordu pila pasa etxetik kanpo, ez dakit. Nire ustez, sorkuntzatik bizitzaren aldeko autua egiten dutenak babestu behar ditugu modu askotan, eta hor niretzat badago persona kopuru handi bat, eta uste esango jazu oker bana otenago, baina horien barruan gu gaude eta diain zuzen ere, lan bat eukita ere jardun profesional bat egiten dugunak erabat hortatik bizi gabe, ez? Gaur egun oso komplikatua da, dagoen entramatu ogasunarekin baldintza esango dugu guztiekin hori dena gauzatzea, eta hau bai esatekoa da, askotan laupezta kobratzea problema bat bihurtzen da. Bai guretzat jasotzea eta bai eman nahi dunarentzat ematea, eta hori ez da posible. Lan finko baten segurtasuna edo labarretik salto egitea zer dagoen jakin gabe, ez? Eta nik uste dut Euskal Herria eta Euskal kultura bi mutur horien arteko zerbait eraikitzeko kultura proposa da. Herri hau pentsatu behar dela, edo ez dakit nola esan, ez? Eta egon behar direla pertsonak ez bakarrik sormenez bizi direna, baizik eta sormenerako denbora izango dutenak pentsatzeko, sortzeko, eraikitzeko.